Errotxapeako auzoak kontrabotere espazio berri bat lortu du, Muskerra gimnasio komunala dituko dena, eta espazio berri honen helburua logika kapitalismotik kanpo kirola egiteko espazio seguru bat sortzea du helburu, gehien bat pertsona arrazializatu, emakume eta kolektibo LGTBIQ+ kolektiboarentzako. Eta gaur goizean prentsaurrea egin eta gero auzolana izanen dugu egun osoan zehar, ordu 2:30 bazkartzeko gelituko gara, baina arratsalean jarrituko dugu auzolanean. Eta arratsaleko 6:30 asanblada ireki bat eginen dugu proiektuaren helburuak eta azaltzeko. Eta gero Lain arratsaleko 8:00etan kontzertu txiki bat egonen da, guztion artean ospatzeko. Kaixo lagun, herri mugimenduaren ahotsa gorenera eramateko egin zaitez bazkide. Hemendik ere gonbidapena bidali nahi diogu auzoko bizilagun ezberdinei auzolanetan parte hartzera eta proiektuaren parte izatera, dauden ideia eta laguntza ezberdinekin elkarrekin sortu dezagun proiektu berri hau.